Egunon. Egunon eta eskerrik asko etortearren, hasierako sarrerak eta aurkezpenak ezin hobeto eginda geratu dira dagoeneko. Nik baneukan halako sarrera bat idatzita gaurkoaz, baina gaurkoa oso ondo kokatuta geratu dela uste dut, eta are gehiago 50 minutu berandu gabiltzanean ponentziez, lasai atxeden aldiari edo kenduko diogu tartea. Gaurkoan, Euskararen alde, Euskararen bidean, Euskararen biziberritze prozesuan, aurrera egin ahal izateko, eman beharreko urratsez, aldaketez, nolabaiteko errotondetatik, edaipatuko digute gero Kikek eta Ikerrek ere, ateratzeko palankez, eraiki beharreko zubiez, harremanez, administrazio eta herriaren edo elkarlanaren arteko elkarlanaz, lanaz, arituko gara beste hainbat gai interesgarriren artean. Eta pare bat ohar, bata, gaurko saio hau eta baita biharkoa ere streaming bidez ematen ari garela zuzenean, abisua da. Eta bestalde, Twitter bidez jarraitu nahi baduzue, oso zelako txiorik idatzi edo jarraipen egin jardunaldiarena, topaldiaren bitartez egiteko aukera izango duzuela. Azkenik, banatu izkizuen kuaderno hauen barruan balorazio horriak dituzue, badakigu batzuek egun bat, goiz bat, arratsalde bat egoteko tarta izango duzuela, beraz, joateko asmoa baldin badukazue, balorazio horriak bete favorez eta sarrerako maitxoan itxi. Eta orain bai, bi gizon hauek nirekin igo dira, eta aurkeztu egingo izkizuet, sobera dakizue bai bat zein bestea zeintzuk diren. Gaurkoan Euskararen biziberritze prozesuaren errotondatik ateratzeko palankez arituko dira edo beharrezko bultzadez, aldaketez, urratsez, Kike Amonarriz eta Iker Martínez de Lagos. Labur bat egin Tolpalabeko kide eta horregatik biak arituko dira alkarrekin orain goizeko emanaldi honetan. Kike Amonarriz, Enrique, Tolosarra da, Euskal Filologian lizentziatu da, soziolinguista, humorista eta telebistako aurkezlea. Gainera, Tolosako udaleko euskara teknikaria izandakoa eta Siadeko elkarteko soziolinguista izandakoa baita ere. Euskal Telebistan egiten du lan, gutako askok aski ezaguna dugu Kike, eta ETV batean gaur egun burubero programaren aurkezle lanetan dabil, orain arte, Tribuaren berbak, Miluze eta bar. Iker Martínez de Lagos topaguneko langile da, bilbotarra, gestio eta komunikazioan formatua, aditua eta hainbatean aritua, Azapala Matzerriko Euskara elkartean eragile aritutakoa eta baita bertako kide ere, eta 2000 urtetik topaguneko lankide daukagu Iker. Gaur egun topagunean komunikazioaren arduratan dabil. Esandakoa, biak dira Topalabeko kide eta nik ez dudanez aurkezpeneako beste lerrorik pasoa emango diet. Zuena hitza. Eskerrik asko. Bai, hola, bikote dinamiko xamarra osatzen dugu. Izen artistikoa Kiker dugu, pixapio bat egiten dugu. Beno, basiko gara pixat hitzaldiarekin. Hor berrikusi eta berrikasi dokumentuaren gainean eraikitako hitzaldia izan da, eta izango dau, eta hasi ziklo aldaketa hitz egiten hasiko gara. Nik uste euskalgintzan somatzen dugula, etapa bat amaitzen eta beste bat zabaltzen ari dela, ez? Eta guk uste dugu sentimentu horren azpian badirela arrazoi sendoak. Ikusten dugu, hausnarketa garaia dela euskalgintzan. Bai topagunean, tokiko hemen, HPS-en kontseiluan, Euskal Herrian euskaraz, euskalgintzan, hausnarketa prozesu sakonak ezagutu ditugu eta ezagutzen ari gara. Baita zenbait euskaltzalen elkartetan ere. Eremu soziopolitikoan ere funtsezko aldaketak ezagutu ditugu. Etaren jarduera armatuaren amaiera, eragile politiko berriak sortu dira, aldaketa sakonak Nafarroan eta iparraldean. Segurazki, inoizko egoerarik aldekoena dugu eta uste dugu asmatu egin behar dugula aukera honetaz baliatzen. Elkarteok zabaltzeko eta indartzeko aukera ezin hobea dugu aurrean.
Gure inguruan gainera, aldaketa soziopolitiko ekonomiko handiak gertatu dira. Hiru adibide ematearren. Gazten emigrazioa eta atzerritarren inmigrazioa ezagutzen ari gara. Erronka berriak zabaldu zaizkigu hori dela medio. Batetik, nola lortu etorkin horiek euskarara hurbilaraztea eta bere seme-alabak euskararen bidez sozializatzea, eta bestetik, nola lortu gure diaspora berriarekiko harremanak sakontzea. Hortxe dugu digitalizazioak, telefonia eta internetek komunikazio moduak nola eraldatu dizkiguten. Bai komunikazio moduak eta baita hizkuntza bera ere, hizkerak berak ere, eta hizkuntzekiko jarrerak eta ikusmoldeak ere. Eta globalizazioaren eta krisi ekonomikoaren eraginez, inglesa gero eta gureagoa da. Ez dago inglesa asko edo gutxiago erabiltzen den edo entzuten ez den etxerik une honetan. Bestalde, euskalgintzaren etapa berri honetan belaunaldi aldaketari da gertatzen. Egin kontu, 1982 urtearen inguruan sortutako erakundek aurten 35 urte beteko dituzte. Eta orduan erakunde horietan lanean hasitako hainbat eta hainbat jubilatzen ari dira. Ziklo vital bat betetzen ari da. Egoera soziolinguistikoa ordea errotik aldatu zaigu 35 urte hauetan. Eta bai erakunde hauek, edo 25 urte inguruan dabiltzan euskaltzanen elkarteen funtzioak, egiturak eta praktikak egokitu behar direla uste dugu. Bestalde, nagusiki D ereduan ikasitako lehen belaunaldia jada kaleratzen ari zaigu, gizarteratzen ari zaigu. Familiak osatzen ari dira eta lanean integratzen ari dira. Eta nola ari garagu lan munduan hartzen belaunaldi hori, eta zer gertatuko da familia horietan. Zein izango da etxeetako hizkuntza. Euskara, parentesi artean, ere izango alda, etxe horietako hizkuntza. Berrikusi eta berrikasi txostenean, nabarmentzen genuen, azkenengo urte hauetan, euskararen egoera nabarmen hobetu dela. Nabarmen egin duela hobera. Baina horrekin batea ere esaten genuen, hobekuntza nabarmentzen duten datuekin, azken urteotan, inpasegoera adierazten duten datuak ere ikus daitezkela. Batzuk aipatzearren, ikastetxeetan orokorra da, erdararen erabileraren inguruko alarma giroa. Eta iniziatiba arrakastatsuen falta edo utxunea. Maiz entzuten da ikasle gero eta ardera gehiago entzuten dutela, eta baita gela barruan ere, eta ez dakitela nola aurre egin egoera horri. Etxeko erabileran eta arnasguneetan ere hor gabiltza, ez aurrera eta ez atzera. Administrazioan ere, oraindik ere, ez dugu hautsi erderaren inertzia. Bestelako adibide batzuk ere badauden arren. Eta datuetan, ikusten dugu erabilerak gorantza doala, baina erritmoarekin ere, hainbat kezka iturri ere baditugu, ez? Esate baterako, euskara erdera baino, euskara erdera beste edo gehiago darabiltenak, elkarte autonomoan, 18,1 ziren 1986an, eta gaur egun 20,5 dira. 2 puntu terdi irabazi dugu horretan, baina eremu hurbilean eta formalean zerabiltenen proportzioan hobetu egin ziren. Nabarmen, hor ikusten duzu, 81tik 2011ara, hor hobekuntzak oso nabarmenak dira, baina ikusten dugu 2011tik 16ra, egoera apenas mugitu dela. Batzuetan pitin bat obera, beste batzuetan pitin bat atzera, eta beste batzuetan berdintxu. Eta iruditzen zaigu gainera, hauek direla, hain zuzen ere, euskaltzalen elkarteon jarduera nagusiak. Beraz, horrek ere adierazten digu, bai administrazioari, baina baita ere, euskalgintza sozialean ari garen hoi, zer begiratua eta zer aztertua badugula. Nafarroan, oraintxe, jakin berri ditugu datu berriak, eta laburpenan ikusten denok dugula gogoan. Ezagupenean eta erabileran aurrera goaz, baina kontuz jarreretan atzerapenak ere somatu baititugu. Eta bestalde, kultur kontsumoaren aldaketek, nozitzen ari garen krisiak eta hazkunde ezak ondorioak ere eragin dituzte. Sektorea krisi iraunkorrean dago. Behar bada, salbuespen gisa irratiak jarriko nituzke. Eta salbuespen eta krisian dago, euskarazko hedabide esparru, bai publikoa eta baita
pribatua eta soziala ere. Eta sekulako garrantzia izango du euskara elkarteen inguruko edabideak ere testu inguru berrira egokitzea tokikomen jardunaldietan somatu zen bezala, ez? Urte hauetan, inertzia asko sortu dira euskalgintzan, gauza asko oso ondo egin dira, baina inertziak ere sortu dira. Baina testu ingurua eta egoera soziolinguistikoa aldatu egin zaizkigu, eta inortzi horiek astintzeko unea dela iruditzen zaigu. Jauzi kuantitatibo eta kualitatiboak emateko beharra eta aukera dugu. Eta horrek eskatzen du egiten dugunaz eta egin beharko genukenaz ere hausnartzea. Bueno, eta azkenean ziklo bukaeraz eta beste baten hasieraz asko hitz egin da azken aldian, eta nik uste dut azkenen urtetan. Eta asko hitz egiteaz gain, iruditzen zait, hasi direla proposamenak ere mahai gainean jartzen. Proposamen batzuk mahai gainean jartzen. Azkenekoak batzuk aipatzearren, behar bada lehenengoa Jon Sarasuaren Instin Polizal liburua izan zen, pista asko eman zituena. Baina gerora, guk berrikusita irrikasin bebai, markatu genituen 7 hildo edo landu zitezkeenak. Donostiako protokoloa hor dago, oinarri batzuk jartzen etorri dana ere bai, eta hemendik aurrera zer sostenean agertzen dira helduleku batzuk ere bai. Garikoitz Goikoetxearen azkenengo liburuak ematen ditu pista asko, bai egungo irakurketa egiteko, baina baita ere aurrera begirako norabideak eta finkatzeko, eta, bukatzeko, adibideekin bukatzeko, bat aldizkarian azken zenbakietan, zenbait ekarpen egon dira, eta bereziki Mikel Salbidek egindakoan ere bai ikusten dira aurrera begirako hausnarketa edo behintzat aterabide eta lan hildo batzuk, bai. Aurrekoan Txarra Rodríguez irakurtzen dion Twitterren ematen zuela Garikoitz Goikoetxearen eta bat aldizkarian azken zenbakiekin ziklo bat amaitzen ari zala, eta pentsatu nagoen, zikloaren amaierara heldu ote garen, ez eta ja ordua dan edo beste batekin zehatzeko. Baina, bidea asmatu ezinik abiltzala, zigaraiak bizi izan dugula edo bizitzen gaudela behar bada, edo bukatzen hor gaudela ondino, eta gaurko hausnarketatik nahiko nuke palanka batzuk eskaini, batez herri mailan eta gizarte eragileen inguruan, bidergurutzetik irtetzeko, eta iruditzen segulako momentua badela, eta badaudela heldulekuak, eta badagoela egoera bat hortik urtetzeko, Kikek aipatutako kontu askoren, aipatu dituen kontuak kontuan hartuz, bai? Gu azken 2 urtetan ibili gara berrikasi eta berrikusi den inguruan, egin ditugu bastante aurkezpen batean da bestean, aurkezpenak, mintegiak eta horrez. Ekarpen asko entzun ditugu, aldeko eta zalantza batzuk ere bai. Baina, azkenengo aurkezpenetan batez galdera behin da berriro egiten zitzaigun, ados. Ondo, nahiko onartua da, ziklo bukaera batean gaudela, biribilgune batean bueltaka eta irten beharra dagoela, baina ia noiz hasten garen neurri konkretuak eta proposatzen. Gu kontziente gara, egin genuen berrikasi eta berrikusi aurkeztu genuenean, bazituela bere hutsuneak. Bat, ez zuela egunean islatzen Euskaren bizi berritzaen egoera, badakigu adibidez, Euskal Herri osoan ez dagoela egoera bera, eta badakigu hor, gainera, egindako irakurketa oso, nahiko eaetik egindako irakurketa bat zela, bai. Badakigu gizarte osoak ez duela berdin bizi ez Euskararen bizi berritzearen premia, bai, baina ez da ere ez duela irakurketa berdina egiten, bai. Eta badakigu, era berean, bizindarra, motivazioa eta eragiteko gaitasuna ez dagoela bardin Euskal Herri guztian eta herri guztietan. Egoera konplexuek, aterabide konplexuak eskatzen dituzte, eta guk gaur egin nahiko genukenaz da lanildo lehen ariketa bat egin, lanildo batzuk markatzeko, guk 7 lanildo markatu genituen berrikasi eta berrikusin, eta gure proposamena izango litzateke hori ekintza zehatzetara jaistea, palanka izango direnak, balioko dutenak eragiteko, motibagarri izateko, kutsagarri izateko, eta neurri klabe batzuk edo provokatzea. Hortako asmoz etorri gara bintzat, eta asmatzen baldin badugu hori egiten, posi joango gara. Egingo ditugun palanka
eta horiek egin ditu oso herri mailatik, bai, eta baita gizarte eragileen ikuspegitik, bai. Asko hitz egingo dugu Euskal Elkarteetaz, Euskaltzaleen topaguneetaz, edo herriko euskalgintzaz edo euskaltzaleen mugimenduaz. Eta galdera izango litzateke, herri mailan eta gizarte mugimendu modura guk eragin ditzakegun palanka zeintzu dira. Hasa daitezen apur bat identifikatzen zeintzuk izan daitezken tresna horiek. Edo beste modu batera esan da. Zertan jarriko dugu hurrengo urteetan arreta bereziki? Bai? Eta bueno, hori da proposamena. Palanka horietako bada zubigintza, zalantza barik, bai? Eta zubigintza sari garenan gu behintzatari gara euskara bizi dinamikak sortzea, sustatzeaz, laguntzeak, errazteaz, deitu nahi oso modura. Eta bueno, hori guretzat euskaltzaleen mugimenduarentzat uste dut oso euskaltzaleen mugimenduaren denean dagoen zerbait dela, bai? Beti izan dela zerbait, topaguneak, bilguneak, harremanetarako espazioak sortzearena, bai? Eta bi ikuspegitatik, bat izatearen aldetik, Euskal Elkarteak beraiek izatea ideologia, iritzi eta bizipen ezberdineto eta aritzeko herritarrak batzeko gunea, bai? Baina era berean sortzea espazioak, ekimenak, iniziatibak, hortarako, ezta? Orduan, zubigintzaen apologia 3 planotara ekarriko dugu. Eta, hortik planteatu da kurtso bat jardunaldiare bai. Bat, gizarte eragileen eta erakunde publikoen arteko zubiak. Kontziente garelako eten asko bizi izan duen egoera batetatik gatozela. Eta horietako bat izan da gizarte eragile eta administrazioen artekoa batzuetan, bai. Baina, sinistuta gaude oso aukera polita daukagula, momentu honetan, aukera oso on bat daukagula, gure arteko harremanak beste modu batean antolatzeko. Bai? Hizkuntza politikaren ardura, administrazioak eta alderdi politikoak dute, gizarte eragileok ere badugu, bai? Eta nazioarteko esperientziek eta ekarpen teorikoak eta gainera urtetako eskarmentuak ere bai hori esaten dago. Funtzioa eta ardura banaketa oso klabea da, elkarlana, koordinazioa eta konplizitatea dira apur bat hizkuntza politikak aurrera eramateko zoru komunik onena. Eta eztabaida eta kritika eraikitzailea horrentuta egon behar da hori. Euskaltzaleen elkarteek zaindu, dinamizatu eta arrastu egin behar dute euskalari dagokion zubigintza, alderdi politikoen artean, euskalgintza sozialaren eta administrazioaren artean, euskalgintza soziala osatzen duten eragileen artean ere bai, eta herrietako beste eragileekikoa ere bai. Gero badukagu hor beste zubi mota bat, eta lurraldeen arteko zubiak eraiki behar ditugula. Banaketa administratiboak batetik eta tokikotasunari lehentasuna emateak bestetik batzuetan txartu ulertutako txokokerietara ere eraman gaituzte. Eta komunitatea trinkotuko balin bada ikuspegi osoa landuetan lurraldeen arteko harremanak biderkatu behar direla uste dugu. Batetik iparraldearen eta hegoaldearen arteko harremanak sendotu behar ditugu. Harremanen bidez. Harreman horietan sartzen dira udalen arteko harremanak, ikastetxeen arteko harremanak, elkarteen arteko harremanak eta personen arteko harremanak. Gaur egun dituguna, baino askoz ere gehiago beharko genituzke, egituratuta eta onantolatuta gainera. Bestalde, anazguneen edo euskera nagusiago dan eremuen eta euskera gutxiago entzuten den eremuen arteko harremanak ere landu behar ditugu. Nolabait esateko, batetik, ardura emanez euskera nagusiagoa den eremuetako bai hiztunei eta bereziki haur eta gaztei, eta batzuk eta besteak sortu behar dugula harreman sare hauek. Esan bezala udalak, euskara elkarteak, ikastetxeak ere guztietakoak. Eta hor, oraindik handia dugula zubigintza horretarako. Eta azkenik hizkuntz komunitateen arteko zubiak, komunitatea trinkotzea izan da beti lehen helburua eduki dagoena euskaltzaleen mugimenduak, ez da? Eta gauza asko izan ditugu horren baitan, lan asko da eta asko dago egiteko oraindik lehen Maitek esan du bilbotarra nazela, eta orduan ez dut gehiagia azalduko zergatik behar dien olakoak, bai, esperientzia ondo ezagutzen dut. Baina horrek ez du esan nahi, lehen mugimenduak beste hizkuntzetan bizi direnekiko harremana landu behar ez duenik, edo gure eginkizunetatik aparte geratu behar denik, ez? Herrikide erdaldunekin dugun harremana Euskal Elkartearen agendan egon behar dela uste dugu. Ez da bakarrik eremu personalean edo profesionalean eduki dezakegun harremana, bai, beste komunitateekin.
uste dugu elkarteen agendatara ere bai ekarri behar dugula, ez. Harreman hortan gainera hizkuntzaren gaia verbalizatu egin behar da. Bai, garrantzitsua da verbalizatzea. Eta azken finean da, gure konfort eremuetatik atera, eta bai erdaldunekiko eta bai etorkinekiko harremanak sustatzeko bideak lantzen, ez. Asko dugu ikasteko lanketa honetan, eta segurazki eskatuko dugu gure ohiko dinamiketatik gauza batzuk egokitzea. Orduan, egingo duguna, subigintzako herri mailara ekartzeko, subigintza herri mailara ekartzeko ariketa egitea da, uste dugu egin behar dela, bai, eta interesgarria dela danontzako egitea, non sortu ditzakegun, eta argi eukin da, herri batetatik ez dugula konponduko, ez lurralde arteko harremana, eta ez administrazio guztiekiko harremana, baina uste dugu gure inkusunetan egon beharren kontua dela ere bai. Hor, berrikusi eta berrikusin zazpildo nagusi markatu genituen 4 garatuko ditugu zehatzago, eta 3 pixe gainetik pasako ditugu. 3 horiek gainetik pasako ditugunak iruditzen zegulako pixkat orokorragoak direla. Bat azan epe luzeko plangintza eta hizkuntza politika, udal mailan ere, hala ere, esan genezake nazio mailan esaten genuen bezala, udaletako alderdien inguruan ere iruditzen zegula adostasuna errezagoa izango dela. Belaunaldi baten ikusmirako plangintzen testu inguruko helburu zehatzetan, maila filosofikoko epe luzeko helburu orokor eta finalistetan baino. Iruditzen zego, maila horretan errezagoa dira adostasunak. Gero esate genuen, legea da babesa, baliabidek eta referentziei zegokienez, udal mailako arau eta baliabideetan ere zoru bat adostu behar dela. Txandatze politikoek edo zurrunbilo ekonomikoek ez dezaten epe luzeko prozesua aldiro balintzatu. Eta bestalde persona eta erakundea referenteak euskararen aldeko latura ekarri behar ditugula eta lidergo hori baliatu. Eta gero hor bat zegoen puntu bat berrikusin eta berrikasin erreferente zientifikoaren inguruan, eta hori ja nazio mailakoa zen, baina usaten genuen hori lortuko balitz ere herrietan onuragarria izango zela. Orduan banaka geratuko gara orain, eta hor egingo ditugu proposamen batzuk edo. Lehenengoa, hiztun komunikate emantzipatua. Eta hemen galdera batetatik abiatu dugu, gure ariketat esan dono. Nola lortu, auzo, herri edo eskualdeetan hiztun komunitate emantzipatu bat trinkotzea, euskaltzaletasuna jarriko duena bestelako interesen gainetik. Nola zabaldu orain arte lortutakoa. Mugimenduan sorreran ibili zen jenteak beti kontatzen du, Euskal Elkarte askoren sorreran ordu asko pasatu zituztela, herriko sentsibilitate politiko ezberdinetako euskaltzaleak bildu, eta elkartearen aurkezpena adibidez, aurkezpenean anistasuna zaintzen, ez da? Eta berrikasi eta berrikusi ere, azpititulo bat edo jarri genion, batzen gaituena garrantzitsua delako, lelo bat izan da urtetan nik uste dute mugimenduan, baina nik uste dut lelo bat baino gehiago izan behar dela, eta saiatu behar dela printzipio bat izan dadin, eta zaindu beharreko eginkizun bat ere bai. Bakigu horrek arazo batzuk sortzen dituela, batzen gaituzten elementuak etengabe bilatzen ibilteak, geldotasuna, arko zailtasunak eta horrelakoak sortzen dituela, baina konbentzituta gaude, onurak oso handiak direla edo handiagoak direla. Batez ere onarpen mailan emoten dana, gizarte onarpen zabalarekin abiatzen diren ekimenak abiatzen ditugulako, eta horrek ematen batasunetik egiteak indarra ematen digutela. Gure ustez garai egokia da, hau, bai, elkartean edo herrian berriro ere adostasun zabaleko espazio berriak sortzeko, ez baldin badaude, edo bizibilizatzeko, ikustarazteko baldin badaude. Bai? Eta galdera batzuk egitetik hasi daiteke. Eta bat da, elkartearen osaeran herriko euskaltzaleen anistasuna islatzen da, herrian nola ikusten da elkartea, euskaltzale guztiak biltzeko gune modura edo ez. Herriko euskaltzale ezagunak edo referenteak euskal elkartearen bueltan batuta daude. Euskaltzaleen mugimenduaren eragina ahalmena neurri handi batan neurtuko da herriko gizarte mugimendu erakunde eta enpresetan eragiteko dugun ahalmenagatik, ez? Edo gaitasunagatik, ez? Orduan iruditzen zaigu
kontuan hartzeko beste aldagaietako bat dela, Euskaltzaleen elkarteak beste eragile eta mugimenduekin zer lotura duten, nolako harremanak ditugu. Herriz herri euskalgintza antolatzeko eredu ezberdinak daude, herri batzuetan batzuk, beste batzuetan beste batzuk, eta ezagutu ditugu danetarikoak. Ez dugu uste, ez genuko asmatuko antolaketa modu eredugarri bat dan esaten, ze herriko errealidadeak faktore ezberdinen arabera, igual bat edo beste eskatzen du, ez? Faktore asko dauz, ze harreman dauen udalen eta euskalgintzaren artean, euskalgintzan zenbat eragile dauden, eta beraien arteko harremana zelakoa den, eta bat. Baina, bai esan dezakegu, euskalgintza tradizionaletik, hoi beti euskalgintza modura ezagutu dugun horretatik, arantzago joateko garaiak direla. Euskaltzaleen mugimenduaren funtzioa izan behar dela, euskalen bizi berritzea iparlan egingo duen gune iraunkor baten sorrera, herriko eragile askori zabalduta egongo dena. Erreferentzia noski hizkuntzaren gaian eukiko dauena, baina lotura herriko beste eragile eta mugimenduekin. Herri ez da gauza berri bat esaten ari garena, herri eta eskualde batzuetan ematen ari dira dinamika oso interesgarriak, pare bat aipatzearren, arratzaldean ezagutuko dugun Aiaraldekoa, edo Elgoibarren ematen ari da dinamika. Eta ari dira, bertan Euskaltzaleen elkarteak ari dira provokatzen ohiko euskalgintza eta euskalgintzatik kanpo baina euskaren sustapenean zer esana duten eta interesa duten bestelako eragileak elkartzea egitasmo eta planintza konkretuen gainean. Eta honek zer dakar? Honek dakar bestelako elkarte ekimen eragile batzuekin harremanetan batetik. Beraiek gurera ekartea, baina gu beraien joatea ere bai. Harreman alde bitarakoa da. Eta honek sortzen ditu kontraesanak sortzeko arrisku batzuk. Baina, plazan aritzeak, plaza askotan aipatu izan dugulako, plazan aritzeak besteekin aritzeak baditu bere arriskuak. Aurreko urteko topaldian hemen Imanol Larrañaga oso interesgarri asko esan zituen, eta horietako bat ere bai hau izan zen, kezka modura planteatu zuen, apur bat harreman horietako zerak. Guk uste dugu orain arte Euskaltzaleen mugimenduak nahiko ondo ebatzi duela gai hau, naiz eta ziklikoki berriro ateratzen zaigun eztabaida edo kezka lan, ez? Aritzeak sortuko izkigu, kontraesanak, eta bakoitzari, kontraesan horietako bakoitzari erantzuten asmatu behar dugu, ez dago errezeta bat danetarako balio duena eta beti funtzionatuko duena. Euskaltzaleen mugimenduak gizartea euskalduntzea du xede, eta honek bi joera ditu. Batetik sakoneko eredu aldaketa bat provokatu nahi dugula gizartean, hizkuntza eredua eta beraz gizarte aldaketa da. Eta bestetik, gizarte osoan eragiteko helburuekin, gizarteko eremu ezberdinetako erakunde eta pertsonekin aritu behar gara. Ari gara gizarte eraldaketan ari direnekin, baina eraberean gizarte osoarekin ere aritu behar dugu. Eta bi norabide horietan, etengabe hartu beharko dira erabakiak. Euskaltzalean elkartea izan daiteke edo ez, herriko eragile publiko, pribatu, sozial euskalen arloan, baina izateko bi baldintza bete behar dira. Bat, apustua egitea, hau da, nahi izatea, eta bi, onarpena izatea horretarako. Horregatik, Euskaltzale elkartea izan edo ez izan erreferente hori, Euskaltzalean elkarteak lagunduen dago erreferente hori sortzen. Berrikusi eta berrikazitik errekuperatu dugun bigarren puntua izan da diskurso multzo koherentea. Zeruitze zeigu hori ere Euskaltzaleen elkartetan landu eta aztertu beharreko puntu badala, ez? Egia da azkenean Euskal Elkarte bakoitzak darabilen diskursoak eragin zuzena izango duela, aldekoa edo kontrakoa, herrietako normalizazio prozesuetan. Badute eragina. Eta garrantzitsua da, erregistroak eta ideiak egokitzea eta garatzea, elkarte eta euskaltzale bakoitzak barneratu eta egoera bakoitzean egokiena erabili dezan, ez? Diskursoa egokitu eta berritu beharra iruditzen zait euskalgintzan etorri dela batez ere bi arrazoirengatik, ez? Batetik egoera sozialaren, soziopolitikoaren eta soziolinguistikoaren aldaketak eraginda, behartuta, ez? Ezagupenaren edapena ezautu dugu,
etorkin berriak etorri dira, eleaniztasunaren zabalpena, egoera politiko berria, eta horrek behartzen gaitu diskursoa egokitzera eta eraberritzera. Eta bestalde nik uste, denok sentitu dugula ere, orain arteko diskursoarekin aurreratu dugula, hurbildu garela edo iritsi garela hainbat sektoretara, baina zailtasuna ditugula beste zenbait sektoretara iristeko. Direla gazteak, direla euskaldunez inplikatuak edo ez praktikanteak, esango genuke, sektore ez abertzaleak edo etorkinak. Sektore berrietara zabaltzekotan, bereiekin partekatuko den diskurso aglutinatzaileagoa eraiki behar dela iruditzen zaigu. Aurretik datozen inertzia batzuk gendituz. Eta hor, erantzunkizun handia dute, baita ere, euskararen alde, orain arte, ezer gutxi egin dutenek, beraiek ere mugitu beharko dutelako noski. Diskurso berriaren elementuak leku askotan irten dira jada, eta gugandik hartukoena, bada Iñaki Martínez del Lunak egindako Freminen inguruko lana. Hortik, nolabait, oinarrizko erregistro batzuk aukeratu genituen txostenean, eta hauek dira, ez? Batetik bizikidetzarena, ez? Denok elkarrekin eroso eta bakean bizi nahi dugu. Identidadea. Euskara da euskaldun egiten gaituena. Badugu ere berdintasuna. Hiztun ezberdinak, eskubide berdinak. Aniztasuna. Hizkuntzen osasunak ere adierazten du gizartearen osasuna. Erantzunkizuna. Denoi, zurraiatuta, dagokigu, jaso duguna geroratzea. Justiziare egin ziguten, beraz bidezkoa da, orain itzultzea. Edo errespetua. Inork ez inor zapaldu, aldezala berea erabili. Proposamen hauen arira, gogoratuko ditugu ere, planteatu diren oinarrizko egokitzapen batzuk. Batetik daukagu, hizkuntza berreskuratzetik irabaztera. Idea honek iruditzen zaigu errezago barneratuko dituela, bai kanpotik etorriak, eta ez duela halako kutsu historiko indizistarik, ez? Hizkuntzaren biziraupenetik ongizatera. Gure helburua euskararen ongizatea, normalizazioa baita. Hizkuntza aldatzetik aukeratzera. Egoera enealitza izango dugu eta lortu behar da norberak nahi duen hizkuntza erabiltzea eta euskaraz egin nahi duenak ez aldatu behar izatea. Elebakartasunetik eleaniztasunera. Eta hor, hizkuntza gehiago jakitea, aberastasun personala eta kolektiboa dela ere, sarliteke diskurso honetan, edo hizkuntza guztiek ematen digutela zerbait eta denek zerbait diferentea. Integraziotik adopziora, ez kanpokoak hartzeko bi modu eta jarrera baitira, eta konfliktibitatetik konplizitatera. Diskurso bateratuagoak eta positiboagoak. Eztabaida baztertu gabe noski. Euskarak batzen bagaitu, batu gaitzala, baina benetan eta horretarako bideak jarrita. Eta horrek esan nahi du besteak beste, ospakizun kolektibo bateratzaileak gehiago ere behar dugula. Bestalde, HPSek eskatuta Iñaki Martínez del Lunak zuzenduriko euskararen gaineko oinarrizko diskursoen lanketan edo egot ikerketak ere honelako ondorioak atera zituen, ez? Elkarte autonomoko, biztanleen 197 euskara begirunez tratatu behar dela dio. 114 euskarak mesfidantza sortzen dio. Berarekin hitz egin da, esate zion, bueno, ez da inarresa ere hori inkesta batean markatzea, baina inolaz ere kopurua belitzateke gizartean 120 gorakoa izango. 181 sustatu egin behar dela dio, eta 161 aldarrikatu egin behar dela. Esan genezake beraz, oinarri soziala euskararen alde dagoela. Eta hori aukera historikoa da euskararentzat. Iruditzen zaigu baina diskursoaren euskalintzan nahikoa babes handia dutela. Baina, gizarteratzen eta komunikatzen oraindik ere lan handia daukagula egiteko. Iruditzen zaigu gutxi zabaldu direla, ideia hauek, eta euskaltzaleen elkarteen funtzioetako bat izan daitekela diskurso berria, bai formazioan eta baita komunikazioan ere txertatzea. Aurrena, barnean landu eta gero gizarteratu. Eta oinarrizko ezagutza soziolinguistikoaren zabalkundean ere badaukagula oraindik ere zeregina. Baina, eta hau ere, nabarmendu nahi dugu, diskurso berria ez dira hitzak edo kontzeptuak bakarrik. Osea, jarrera berriak ere eskatzen ditu diskurso berri batek. Eta baita metodo berriak ere. Bai, euskara elkarte dagokienez, baina baita ere herriko edo eskualdeko administraziori eta eragilei dagokienez ere.
Osea, hemendik aurrera, iruditzen zaigu diskursoak praktikarekin lotuta egon behar duela erabat. Horregatik, bizikidetza berdintasuna edo anistasuna aipatzen baditugu edo aipatzen badira, kontzeptu horiekin koherenteak izango diren praktikak ere eraiki behar dituzte. Aipatu da, beste komunitatekiko harremana, aniztasunaren garrantzia, baina baita euskararen ezagupenaren universalizazioaren ezinbestekotasuna ere zabaldu beharko genuke, gutxienez ulermen mailan. Bestalde, eta herriko eragilei eta administraziori dagokionez, diskurso berri honek praktika berriak ere eskatzen dizkie. Bat, gaia agendaren erdigunera eramatea. Eta badakigu zer den, gai bat erdigunean egotea edo periferian egotea. Periferiatik erdigunera. Bai udaletxetan, bai ikastetxetan, bai lantegietan edo era guztietako elkartetan. Empatiatik eta konplizitatetik, ilusiotik eta erakarmenetik, baina periferiatik erdigunera. Euskararen zeharkakotasuna landu. Erakunde eta elkarteen egitura guztia hartu behar du euskarak. Ez periferia bakarrik. Aktibazioa, edo nahi baldin baduzu zenbait kasutan, berraktibazioa. Erabileraren aldeko erabaki praktikoak hartu eta inertziak astindu. Udaletan, administrazioan, euskara elkartetan, bestelako elkartetan eta lan munduan. Eta hizkuntza mailako funtzionamenduari buruzko erabakiak komunikatu, jakinarazi. Bai, edozein erakunderen barruan eta baita kanpoan ere. Bai, erakunde guztietako partaidek, bai herritarrek oso ondo jakin behar dute nola funtzionatuko duen hemendik aurrera gure gizarteak askotan ez dakigulako. Eta aldi berean, noski, motibatu eta ilusionatu. Nik uste berriro ere berreskuratu behar duela mekauen aldetxe hori. Gero, arnasgune politikoaz ere hitz egiten genuen, berrikusin eta berrikasin, ez? Eta gure agirietan maiz aipatu dugu Euskal Herrian arnasgune politikoa behar dela. Hizkuntzaren inguruan alderdien arteko akordioak lortzea garrantzia handia izango du baita herrietan ere. Bide gurutzea gainditu eta arrosandoak emate aldera. Naiz eta jakin alderdien arteko goi mailako harremanek tokian tokikoak baldintzatzen dituztela. Baina, akordio horien oinarrian behar dute euskarari lehentasuna emate agenda soziopolitikoan eta hizkuntza normalizazioaren aurrera biderako oinarriak adostea hurrengo belaunaldiari begira. Eta aldala, ez alderdi abertzalen artean bakarrik. Iruditzen zaigu ere, akordio horiek ahalik eta zabalenak izatea komuniko litzatekeela. Iruditzen zaigu ere, herrietan lor daitezken gizarte adostasunek udal mailan ere eragin dezaketela arnasgune politikoa sortze aldera. Eta hor, elkarteok funtzio garrantzitsua dugula, alderdien arteko harremana erraztuz. Batetik, interlokuzio iraunkorra mantenduz alderdi guztiekin. Bestalde, elkartearen ohiko funtzionamenduan eta bazkidentzan aniztasun soziopolitikoa zainduz. Eta hori guztia ikuspegi emantzipatu batetik. Aipatu ditugun oinarriak ongi finkatu ezkero, bere ahots propioa zabaldu ahal izango du elkarteak modu autonomoan, egon daitezke nera desberdinetako presioak neutralizatzeko eta modu burujabean erantzuteko moduan. Eta elkarteek, behar bada, elkarteok gure burua aztertzerakoan honako galderak egin ditzakegu, ez? Zeintzuk dira herrian ditugun adostasunak euskararen normalizazioari begira? Non daude? Herritarren artean, eragileen artean, zeintzuk konpartitzen dira, eta zeintzuk ez. Izan daitezke konpartitzen ditugun horiek udal taldeetan adostasunak eragiteko oinarriak, eskatuko ditugu horiek gobernu programetara ereman daitezela, eta bestalde dauden desadostasunak nola zehaztu, nola leundu, nola bideratu eta nola gainditu. Aldela. Bueno, eta azkenengo atalera goaz, ez du gabiz denboraz, baina, saiatuko gara, harin egiten. Motivazio eta bizindarra jartzen genuen zazpigarren hildo modura, zalantzari gabe tako bat hemen ikusten dugu, euskaltzalen topaguneen elkarteen funtzio nagusitako bat. Batetik horrek elikatu egiten duelako, komunidade motivatu batek elikatu egiten dituelako beste arloetan egin ditzakegunak, eta eraberean beste arloetan egin ditzakegunak lagundu dezaketen motivazio hori zabaltzen edo. Orduan elkarrera egiten duten funtzioak dira. Oinarri modura hizkuntza komunitate indartzeko gizarte mugimendu indartsua behar da, hori
jakina da hemen, zera hontan. Eta tokiko euskararen aldeko gizarte aktibazioa pizteko eta pertsonen motivazioan eragiteko oso garrantzitsua da gizarte mugimendu indartsu bat egotea. Hori parte hartzearekin lortzen da motivazioa, bai? Eta urtetan eta gure, azkenengo urtetako historian hori ekintza simbolikoen bidez lortu izan da sarri, bai? Ekimen simbolikoak indar handia eduki dute horretan, bai Euskarari kanpainatik hasita, korrika, ikastolen festak, maratoiak herri-herri, bai 12, 24, 40 ordukoak, kontseilua sortu zenean bai estadioen ekitaldiak egin zirenean, eta indar handia duten ekimenak dira, eta uste dugu oraindik ere funtzioa badutela. Gaur egun ere, azken urteetan, herri batzuetan lortu danean berraktibazio bat egotea edo elkartearen bueltan edo herrian bertan, bai, askotan ekimen simbolikoen eskutik joan da, bai. Asmatu egin beharko genuke, ekintzatik arantzagoko eraginak lortzen, bai, hori da erronkatako bat. Harinaz herrietan egiten ditugun hoiei begira, ez? Askotan, ekintza hauen helburua izan beharko litzateke herriko dinamika soziala euskaltzalea berrindartzea, bai? Eta kontuan eduki beti ekintza hauek tresna bat direla, bai? Kezka ere, kezka bat. Gizarte dinamika berriak dauzela eta tokatzen dela ohiko ekintza moldearekin apurtzea ere, bai? Horrek ekarriko duela. Diskursiboki eta simbolikoki, bai iruditegian, bai herritoetan eta bar, ekintzaile berriek sortu behar dituzte elementu berriak. Honekin batera, orain azkenengo hilabeteetan esperientziak zabaltzen joan dira, bai. Esperientzia berri batzuk, danontzat oso ezaguna direnak, Egian, Lasarten, Hernanin, Agurainen eta bar, bai. Eta gure ustez horrek beste elementu bat ere bai, edo beste ezaugarri bat ere bai badute. Eta da, indar simbolikotik arantzago, aurrera pauso zehatzak proposatzea joan direla, bai. Erabileran, eta aurrera pauso horiek izan dira, erabileran eragiteko urratsak ekarri dituztela, norberaren portaera aldatzeko baliabideak eduki dituztela sarri, bai aurrekoen gure interlokutoren ulermen eta jarraeraktan eragiteko baliabideak izan dituztela ondoan, bai? Eta orduan, horregatik oso interesgarriak iruditzen zaizkigu, bai? Orduan, gure ustez edo, urratz praktikoen bueltan erronkak sortzeko proposamen hauek bide berri bat zabaltzen ari dira, eta uste dut, hoiei heldu egin behar diegula, ez? Zabaltzen ari den eta edatzen ari den ekimena da, bai? Egian sortu zen hori, eta zabaltze horretan eta edatze horretan gure ustez kontutan hartu beharreko edo azpimarratzeko zenbait kontu ezaugarria aipatuko nituzke. Bat, ekintzari baino prozesuari eman zaiola garrantzia, lehenengo esperientzia hauetan, formazioari, sentsibilizazioari, baliabideak sortzeari, bai, eta zabalkundeari, bai. Eta garrantzi handia duela horrek arrasto utzi nahi baldin badu. Helburua ez litzateke izatea ekintza bat, izateko, astebetean euskaraz biziko gara, bai, gehiago izan barra, zer egin dezakegun, eta nola prestatu dezakegun gure burua, bai, eta ingurua, bai, euskaraz bizi ahal izateko, astebetez baino gehiagoz, bai. Kontuan hartzeko ideia bat da, erronka jartzen da, baina konpromiso batetik arantzago doan ekintza da, bai. Geratuko den urratz bat emateko parte hartzen da ekimenek, bai. Komeni da ikuspegi zabalarekin jokatzea. Eta norbanakoen arteko harremanetatik arlo guztietara eramatea filosofia hori edo, ez? Urratsak eman ez bakarrik norbanakoen arteko harremanetan, baizik baita ere elkarteen dinamiketan, udalen dinamiketan, kirol taldeetan eta bar, ezta? Bat herri bakoitzaren egoeraren eta ezaugarrien arabera, bai? Izan ere arrisku bat badaude bai, eta da ekimen hau pertsona askoren banakako aktibazio modura ikusia izateko. Orduan aterki kolektiboari eta erronka kolektiboari ere garrantzia eman behar diogu, eta uste dut horretan euskaltzaleen elkarteak badaukagula funtzio bat. Ekintza simbolikoetatik arantzago orduan, konpromisoen dinamikatik urratsak ematera, lorpenetara pasatzea da erronka, gure ustez. Bide luzea dugu oraindik egiteko, baina bidean lorpen asko badaude eta eragin ditzakegu lorpen asko, ez? Eta bada erronka bai horiek bizibilizatzea.
eskaritik urratzera eta urratsak bisibilizatzera pasatzea da. Azkenengo 50 urtetan euskalgintzak lorpen asko izan ditu. Gauza askotan lorpenak izan ditu, bai? Batzuk handiagoak, beste batzuk txikiagoak, persona konkretuenak, kolektiboagoak, enpresetan, zera, baina askotan inpresioa daukagu bai, energia asko inbertitu dugula horiek provokatzen eta ez hainbeste horiek bisibilizatzen, horiek zabaltzen. Orduan, gure erronka, proposatzen duguna da, euskara bizi berritzeko urratz positiboak eragitea, izan behar dela euskaltzaleen elkarteen erronka, horiek eragitea, ematen diran urratz guzti horiek jasotzea, biltzea, bai? Beti ere, eratzeko helburuarekin. Orduan, asmo guzti hauek bideratu nahian, Euskak 305 egun egitasmoaren formulazio berrian gabiz, eta pixka bat hortik bideratuko dugu urrengo urtetakoa, eta hor, euskaltzaleen elkartean badaukagu funtzioa. Eta bukatzeko ondorio batzuk. Ondorio batzuk, labur esan genetzakena da. Euskaltzalen elkarteok zu bigintza landu behar dugula, alik eta sektore sozial gehienetara iritsiz, eta herri eta eskualdetako zoru komuna eta arnasune politikoa eraikiz tokian tokiko administrazioekin eta herriko eragileekin. Bide gurutzetik atera eta hizkuntza normalizazioaren aldeko urrats sendoak emate aldera, alik eta adostasunik handienarekin. Bide horretan, elkarteok darabilgun diskursoa egokitu egin behar dugu, egoera berrira, sektore berriak barne hartuko dituen diskurso aglutinatzaileagoa eraikiz elkarrekin, eta diskurso horrekin batera, koherenteak izango diren praktika sustatuz, bai elkartean aldetik, bai herrietako eragileen aldetik. Euskara erdigunera ekarriz, inertziak astinduz, eta euskararen aldeko politikak eta aktibatuz edo berraktibatuz. Eta bukatzeko, ziklo berri baterako, euskaltzale motibatu, aktibo eta eragileak behar ditugu. Bizipotzez eta antolatuta eragingo dutenak. Eta hori ere bada, euskaltzaleen mugimenduaren funtzioa. Euskaltzaleon motivazio eta bizindarri indartu, konpromisoen dinamiketatik urratsak emanez eta lorpenetara iritsiz. Eta berauek ikustaraziz eta zabalduz. Eskerrik asko, Kiker. Orain tarte labur bat, ez daukagu denbora larreirik, baina gaia interesgarri joan denik ezin da esan, beraz, galderarik edo badaukazue, mikrofonoa badago norkendu, beraz, altza eskua eta... Ez da derrigorra, baina norbaitek galderari baino du. 10 erdiak dira. Bat egingo duzue. Denargi. Argi izango, bagenu ez ginak hemen egongo, ez? Jarraitu egingo dugu orduan. Eskerrik asko Kik eta Iker.